denbora bertaratzagatik. Gaur konpainia ederrean hau, Usurbilgo udala eta herriko 3 ikastetxetako zuzendariek, Lasarteko Jakuneko ordezkariarekin batera, azken hilabeteetan landu dugun eta ondu dugun proiektu bat aurkeztera gatoz. Eta hori, baluan ditut, Leire, abizena, Salaberria, Luaz, Jarramendi, Jakuneko Aljonpe, Artetxe, eta Naiara, Zabarritik, horrezen izan du udarriko zuzendariak etorri, baina Naiara Zabala, Kastolako ordezkari gisa. Eta, zer da proiektu hau, euskara gaitasunik ez duten ikasleentzat, eskola ordutik kanpo euskaraz aritzeko eskaintza, indartzeko egitasmoa aurkeztea gatoz. Azken urteotan ugaritzen ari da, gure herri eta ikastetxetako jatorri aniztasuna, geroz eta gehiago dira, Euskal Herritik kanpo eurera bizitzera datozen herritarrak, eta ondorioz, geroz eta gehiago dira, euskara ezagutzarik eta gaitasunik gabe iristen diren herrikideak, tartean ume eta gaztetxoak. Ikastetxetako errealitate soziologikoa, errealitate soziolinguistikoa aldatzen ari da, eta horrek egitasmo bereziak, eta hori erantzungo dioten egitasmoak sortzea eta martxan jartzea eskatzen digu, eta hau da horietako bat. Pixka bat programa honen beharra kontestualizatzeko justu duela gutxi Aztikerrek udalaren eskariz urtero egiten du jatorri aniztasuna zenbakitan izeneko azterlana eta berriki jaso ditugu azterlan horren emaitzak eta bintzat datu batzuk, zertzelada batzuk emaneko nituzke, esan bezala egitasmo honen motivazioa eta arrazoiak hobeto kontestualizatzeko. 2023ko urtarrilaren batean, Usurbilek 6.387 biztanle zituen, eta horietatik 5.213 Euskal Herrian jaiotakoak dira. Beste modu batetara esan da, Euskal Herritik kanpo sorturiko usurbildarrak gaur egun 18,4 dira, eta azken urtean 0,6 egin du gora kopuru horrek. Beraz, Euskal Herritik kanpo jaiotako usurbildarrak 1.174 herritar dira, edo beste modu batetara esan da, 10-tik 2 Euskal Herritik kanpokoak dira. Eta multzorren barruan agertzen diren estatu nagusiak honako hauek dira. Espainiako estatua 624 herritar, Nikaragua 511, eta bada datu adierazgarri bat duela urtebete, baino 25 gehiago direlako, Honduras 52, Maroko 42, Kolombia 41, Ukraina 29 eta Ekuador 28. Azterlan honetatik eratorritako datu hau ere nabarmendu nahi dut, izan ere azken urte honetan gehiago dira Usurbilera etortzen direnak, joaten direnak, baino esate baterako 2022an 317 pertsonek eman zute alta Usurbilen eta Usurbil utzi 198 herritarrek. Aurreko urtearekin alderatuz beraz, alta eman dutenen portzentajea handiagoa da, 18,5 handiagoa da, eta horrek ere eragin du errolda ere nabarmen handitzen. Eta azken urtean Usurbilera etorritakoen artean, erdia baino gehiago Euskal Herrian sortutakoak dira, 154 herritar Euskal Herrian bertan jaiotakoak dira, eta beste gainerakoak Euskal Herritik kanporakoak. Europatik etorritakoak 117 dira, batez ere Espainiako estatuan jaiotakoak, eta badadatu adierazgarri bat Ukrainan jaiotakoak dira, eta 19,2 Ertamerika eta Hego Amerikatik etorritakoak dira, 72 lagun, Afrikatik 18 etorri dira, eta Pakistanik 6. Beraz, datu hauek esan bezala erakusten dute, eta datu horiengatik badiraia hainbat urte jatorri aniztasuna eta bizikidetza lan ildoa jarri genuela martxan, eta baita lan estrategiko oso bat osatu ere, helburua delako aniztasuna modu demokratikoan kudeatzea
eta aniztasuna balio positibo bezala proiektatzea gure herrian, eta plan estrategiko horretatik edo lan marko horretatik hainbat egitasun jarri ditugu martxan, esate baterako, badira hilabete batzuk aniztasun kontseilua martxan jarri genuela, eta udalbarruan ere lan talde bat osatu dugu aniztasuna zehar lerroz kudeatu eta landu ahal izateko, eta gure udal politikak ere begirada horretatik lantzen hasteko. Harrera protokolo bat ere osatu dugu, hemendik gutxira, jada modu publikoan aurkeztuko duguna. Azkenean harrera, integrazio prozesuaren lehen fase izaten da, komunitate batera iristen diren pertsonei laguntza emateko prozesuarekin zerikusia du, eta herrian sortzen ari garen harrera protokoloak justu bi dimentsioek lantzen ditu. Alde batetik, bai udaletik bideratu beharreko esku hartza, baina baita herrigintzatik eta herritik bideratu beharreko esku hartza, eta beraz, bi dimentsioiek aldi beren lantzen eta uztartzen, eta harrerari erantzun partekatu bat edo erantzun konpartitu bat ematen. Eta harrera protokoloarekin batera ere, harrera linguistikoari ere erreparatzen ari gatzaizkio, euskerara, gure herrira bizitzera datozenak, hasieratik euskerara hurbiltzeko eta behintzat lehen eta harremana euskeraz egin ahal izateko bitartekoak eskaintzeko. Bi helduekin bi talde ditugu martxan une honetan, eta orain, esan bezala hasieran, haur eta gaztetxoei bideratutako euskera errefortzuak edo euskera errefortzurako taldeak osatzera goaz eskola ordutik kanpo. Proiektu honen bidez, euskera ikastearen garrantzia ongi adierazi, kalarazi nahi diogu geurera bizitzera etortzen diren pertsonek. Euskal Herrian zehar gerta daitekez, herri batzuetan ez dutela ulertzen zergaitik kalean entzute ez duten hizkuntza bat ikasi behar duten, baina geurean ez da hori gertatzen, gure eguneroko hizkuntza badelako euskera, eta horregatik gure herrian usurbien integratzen laguntzeko euskera jakiteak duen garrantzia azaldu nahi diogu. Eta beraz, abiatzea goazen programa honek helburu bikoitza du. Alde batetik, euskera ez dakiten ikastetxeekin berariazko laguntza eskaintzea, hizkuntza eta komunikazio trebetasunak beraien eskura ditzaten, eta bestetik, ikasle horiei hezkuntza sisteman sartzen laguntzen. Izan ere, erronka handia da jatorri hain ezberdinetako ikasleak euskalduntzea, eta erronka honek baliabideak eskatzen ditu, eta Usurbilgo udalak baliabide hau behintzat jarri nahi dugu martxan erronka horren zerbitzura. Esan, programa hau ez dagoela soilik bideratuta Euskal Herritik kanpo datozen ikasleentzat, baditugulako geurean ere Euskal Herrian sortu diren, baina euskaldunak ez diren ikasleak ere, eta beraz programa honetan ere aurreikusten dugu haiei ere bideratzea euskara errefortzu hori beti ere ikastetxeetako irakasleen gomendioz edo eskaria hori bada. Eta zuzen, programa hau martxan jarri aurretik ikuste genuen testeatzen aritu gara zeintzen errealitatea, eta lehen esan dut hilabete luze pasa ditugula hiru ikastetxeetako zuzendariekin programa hau lantzen, eta hor, hainbat datu manejatu ditugu eskuartean, ikastetxeetako arduradunek mahai gainean jarri ikustenak ez. Eta esate baterako, ez euskera eta ez gaztelania ez duten aurrak baditugu geure artean, eta hiru ikastetxeetan 20 inguru ditugu, eta baita ere, gisa honetako programa baten beharra duten 150 ikasle inguru. Beraz, ikusi genuen ere zein zen egoera, zein den errealitatea testeatu eta ezagutu nahi genuen, eta beraz, datu hauek erakutsi dute programa honen ezinbestekotasuna eta
programa honen beharra. Norekin egin, lehen aipatu dut, Lasarte Oriako Jakun elkartera jo dugu laguntza eske, izan ere, gisa honetako programa batzuk badaude martxan Goierrialden, okerrezan dago Beasainen eta Zegaman ari dira, eta esperientzi hori ikusita, haiengana jo genuen, ezagutza hori eta esperientzi hori ona ekartzeko, eta beraz proiektu honen dinamizazioa Lasarteko Jakunen eskutan geratuko da, gero Juanpek aipatuko du bezala. Programaren inguruan zertzara da batzuk, lehen esan du, programa honen hartzaileak herriko 3 ikastetxeetako ikasleak izango dira, baina baita aukera eman nahi diegu herritik kanpo beste ikastetxe edo zentroren batean eskolatuta dauden usurbilarrek entzat ere. Euskera sailera, Usurbilgo Udaleko euskera sailera etorri beharko dute, eta adierazi nahia eta hor baloratuko da zein den egoera. Urrian hasiko gera, urri hasieran hasiko gera, eta izen ematea beraz, iraiaren 18-tik 29 bitarte egongo da zabalik, esan bezala euskera sailean. Kurtso astearekin bat, ikasleak etorriko badira, nagusiki kanpotik datozenei ere aukera emango zaie programa honetan parte hartzeko. 3 talde osatuko ditugu, Zubietan eta Aginan talde ban osatuko dugu HH5 eta LH3 arteko ikasleez osatutakoak, LH6 esan dudatu eraz, HH5 eta LH6 arteko ikasleez osatuta, eta Usurbilgo herrigunean 3 talde osatuko ditugu. Talde bat HH5 ikasleekin, beste talde bat LH3 eta 6 bitartekoekin, eta beste bat DBH-ko ikasleekin. Gehienez ere 10 eta 12ko taldeak izango dira, eta doako zerbitzua izango da, aurrez esan bezala euskararen jakintza eta erabilera aurren artean indartzeko helburuz. Adin ezberdintasuna badago, eta beraz taldeen jarduna eta martxa adin bakoitzera egokitutakoak izango dira. Printzipioz, modu esperimentalean jarri nahi dugu martxan, urtebeteko programa bat izango da, eta ikusiko dugu, etorkizunean ere nondik nora jogarko genuke. Agian modu iraunkor baten, udaretik, eskiniko dan zerbitzu bat, edo orduako zingo dugu Jakunekin kontratu bat, urtebeterako emango duguna, baina ikusi beharko da, zer da, ondo goazen, hauek diren, markatu ditugun helburuetara hobekien egokitzen den programa, jarduna, hori ere esan behar dugu, bizkat urtebeteko proiektu experimental bat, ez da nola, badaude, Juanpik esan duen bezala hainbat herritan, valorazio da eta beratik ekarri dugu gurera, baina oro bakoitzak bere herriko errealitate eta beharretara egokitu behar ditu programak, eta beraz, urtebete hau izango da, proba modura, eta gero ikusiko dugu, zer nolako egokitzapenak egin behar zaizkio egin, aldaketak eta bar, etorkizunari begira. Proiektu elkarrekin osatu dugun egitasmo bat izan delako, hezkuntza mahai bat osatu dugu, honekin hasia, eta nik ez nuke nahi mahai honen zereginak bukatu itzaten matea. Hau eta beste batzuk ere sortuko direlako, eta nire uste zentzu horretan ere 3 ikastetxeako agarekin batera elkarlanean aritza eta proiektuak, praktikan eta proiektuak diseinatzea, uste importantea dela, eta uste gune horrek asko eman dezakela, eta gune horrek probetxua ere atera beharko geniokela datorren ikasturtetik aurrera. Ni uste orain guztiok ere ondo merezitako oporrak behar ditugu, deskantsua behar dugu, eta gure buruak arindu datorren ikasturteari heltzeko, baina gure aldetik behintzat langune horrekin jarraitzeko prestutasun osoa asko eman dezakeelako, eta horretan jarraituko.